Ikuste deu, landa eremura bueltatzea merezi dula eta nik uste are gehiago gea aldaketa hori egin nahi degunak eta pixkat lurrarekin konektatuagoa bizitzeko, ze pixka galtzen nahi gea guztioi. Proiektu honen intentzioa da ez etxe bizitzak soilik saltzea, baizik eta bizimodu bat. Norbaitek bere basarria saldu nahi badu, normalen ez dakizu nondik hasi, ezta? Intentzioa da sortzea espazio bat non zu bizitzera gonbidatzen zaitun. Helburua da espazioa ondo ulertzen laguntzen zaituen argazkiak itea. Bai distribuzio aldetik, argiztapena, gomendagarria da dron bidezko argazki egitea adibidez, ezta? Lursai guztiak eta ondo ulertzeko, tur virtual bat erabiltzea baitaren nahiko gomendagarri da, ze askotan pila bat logela dituzu eta ulertzen dut ondo ikuste ditut, baina nola daude konektatuta bata bestearekin, ezta? Azkenen argazkia dira, erosleak ikusiko duen lehenengo gauza, lehenengo filtroa, eta honen arabera erabakiko du, aurrera segituko duen, edo ez zure etxe bizitzarekin. Hor askotan joera da prezioa emozionalki aukeratzea, baina hori akats bat da. Oso garrantzitsua da prezioa merkatuaren arabera aukeratzea. Belaunaldi askotan zaren dien etxe bizitzak dira, merezi dula istorio hori baita ere salmenta prozesuan zehar kontatzea eta bere lekua ematea.